Lehenengo eta behin, EH Bilduri boza emateko kanpainan aritu diren lagun guztiok zoriondu nahi ditugu beraien lana eta ahaleginei esker 54.000 bozka lortu du EH Bildu. Zerri, auzoz auzo, lan egin dugu eta lanean jarraituko dugu. Oso urrats garrantzitsua eman dugu. Europako hauteskundeetan 2 helburu genituen batez ere. EH Bildu biak lortu dituela esan behar dugu. Bata Josu Juaristi europarlamentaria izatea. Eta Josu Bruselara joango da milaka eta milaka bozei esker. Bigarren helburua, Nafarroan aldaketa sozial eta politikoaren aldeko boza kopurua importantea izatea. Nafarroan EH Bildu bigarren indar politikoa da. Herri askotan, zerrendarik bozkatuena izan da, Iruñeko hainbat auzoetan, Iruñerriko hainbat herrietan, baita Tafaialdeko, Lizarraldeko edo Pirinioetako hainbat herrietan ere. EH Bildu arduraz eta determinazioaz arituko da aldaketa errealitate bilaka dadin Nafarroan. Eta zentzu honetan, aldaketaren eremu politikoaren aritzen garenon arteko lana eta akordioak bultzatuko ditugu. Aldaketa sozial eta politiko aldarrikatzen duten beste indar politiko batzuek ere, emaitza onak lortu dituzte. Aldaketa aldarrikatzen dugunon esparrua sendatua, atera da hauteskunde hauetatik. Hauteskunde hauek erakutsi dute Nafarroan aldaketa politiko eta soziala beharrezkoa dela eta posiblea da. Aldi berean, Nafar jendarteari urteotan erregimena inposatu diotenek beraien txiringitoari eusteko arazo larriak izan dituzte. Guk garbi daukagu. Nafarroko jendarteak lortuko duela, eskatzen ari den aldaketa geldi ezina dela, hauteskunde hauek erakutsi duten bezala. Horretarako, urte bat dugu lanean jarraitzeko. Ikastetxez ikastetxe, lantokiz lantoki, auzoz auzo, herriz herri, udalez udal, jendea lana eta jendearen lana eta borroka beharrezkoak dira, aldaketari bultzada emateko.